Kaixo, arratsaldeon guztioi. Hasiera emango diogu gaurko saioari. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzagatikan, eta eskerrik asko ere Santelmori etxea guztiagatik, eta Gipuzkoako Foru Aldundari hitzaldi sorta hau edo babestearren. Gaurko hitzaldia dugu hemen atzean ikusten dezuten bezala, Pottoka Euskal Herriko poniaren jatorri eta ondareari jarraika proiektua. Arkeologia eta genomika uztartzen dituen proiektua dugu, eta gaurko 3 hizlariak aurkeztuko dizkizuet, Miren Nira eta Orbegozo, Globe Instituteko Biologia Molekularreko eta Evoluzioko taldeko kidea, Oiane Mendizabal, Arantzadi Zientzia Elkarteko Arkeologia Historikoko saileko kidea, eta Sofia Marcos Basagoiti, EHUko Genomika Aplikatua eta Bioinformatikako taldeko kidea. Zuzenean beraie emango dietitza, baina, esan nahi nuen Oian eta biok batera ikasi genuen, eta arkeologiako urteko lehendabiziko klasetan beti esaten ziguten arkeologiak multidisciplinarra izan behar zuela, eta hau baino proiektu multidisciplinarra gorik uste Arantzadin gaur egun horrelako, hau daukagula proiektu multidisciplinarra, beraz aurrera eta mi esker. Eskerrik asko, Zuberri, sarrera edo aurkezpen txiki hau egiteagatik, gure aldetik baita ere eskerrak eman, alde batetik etnografia sailari, Arantzeko etnografia sailari, gonbidapen hau luzatzeagatik, azkenean zertan ari geran azaltzeko aukera hau eskaintzeagatik, eta pixka bat komentatzea, saiatuko gerala hurrengo 45 minutu ordubeteko iraupenean edo, azaltzen, hiruron artean antolatu eta sare handi baten laguntzarekin burutzen ari geran proiektu hau, honek zertan datzan, eta gutxi gora bera nun gabiltzan. Baita ere, hasi baino lehen, ikusten dezuen guzti hau etzen posible izango, baldin eta UEUk eta Badalab laborategiak ez batuten gure proiektuaren aldeko apustua egingo, izan ere beka batekin saritua izan zen proiektua izan da, eta horrek eman dio benetan abiepuntua, zoritxarrez finantziaziorik ez baldin badago, gauza hauek ideiak besterik ez dira gelditzen eta ezin dira aurrera egin. Beraz, eskerroiek eman da eta hasiko gara pixka bat azaltzen proiektuaren nondik norakoak. Behar bada, Pottoken... Behar bada, Pottoken gaiak tradizionalki euskal identidadearekin, euskal nekazaritza eta abeltzaintza munduarekin lotzen dugun gai bat izan da. Hala ere, pixka bat, beste zerran hasi baino lehen, azpimarratu nahiko nuke gutako hiruretako inor etzela ez aditua Pottoketan, ez da zaldi edo poni arrazetan eta, beraz ikasten ari gera, eta pixka bat bakoitzaren disiplina da ikerketan sakontzen juna ala, nik behintzat batez ere historia eta ondarearekin lotutako gaiarekin ikusi dudana da Pottoka euskal identidadean elementu zeharo transversal bat dela. Zergatik, izan ere ikusita pixka bat, hemen baditugu adibidez 19. mende amaierako birudi, nun Pottokak agertzen diren argazki hauetan, goiko irudia adibidez da Txaraman leaburun ateratako argazki bat, hor ikusten dugu ume bat Pottoka baten gainean, azpian igarratzeko aterpetxean. Ikusten dugu, animali hauek erabili izan direla, bai mugikortasunarekin, bai nekazaritza abeltzaintza munduarekin, baina baita ere agian ez da inevidentea, baina mehatzaritzarako ere oso erabiliak izan dira, bere tamaina txikiaren gatik, eta txikiak izan da ere indarra handia dutelako, baina baita ere turismoarekin, aisialdiarekin. Beraz ikusten dugu, arlo desberdinetan ustiatua izan dako arraza bat dela eta horrek eragin duela ikono edo elementu garrantzitsu batean bihurtzea identitatearen ikuspegitik.
Hemen baita ere, azpimarratu nahiko nuke oso azkar, ze gero gehiago sakonduko dugu, industrializazio iristearekin batera, mugikortasuna eta motrizidadea eta zeharo aldatzen da, ibilgailuak sartzen dira animali indarraren ordez, eta honik eragingo du gainbera bat edo inflexio puntu bat behintzat potxoken historian. Izan ere, pixkanaka haien populazio kopurua murriztuz joango da, eta horrek egingo duena da pixka bat hortik aurrera eraldatzea bere erabilera, baina baita ere bere funtzioak eta. Gero zer esan, ikusitugu irudi zarrak, baina gaur egun ere potxokak badute bere esan nahia, eta azpimarratu nahiko nuke nola mugaren bi aldeetan oso bilakaera desberdina izan dutela. Hegoaldearen kasuan adibidez, gehiago mantendu du landatar identitate hori, hemen ikusten dugu adibidez goiko irudian, goiko irudian ikusten dugu nola ganadu ferietan eta bere protagonismoa dauka, irudi hori adibidez Santa Luzia, Zumarraga eta Aurretxuko Santa Luzia feriakoa da, nun potxoka zaleen elkargune garrantzitsu bat izaten den, aldiz, iparraldeari dagokionean bihurtu da euskal identitatearen edo simbolo bat, eta hor ekarri ditut bi adibide, bilaketa azkar bat egiten ze gauza agertzen diren, potxok hitza jarrita interneten, eta badaukagu lasterketa edo trail baten izenetik edo, gero konturatzera Abiron Baione rugby taldeko maskota dela, potxoka izenarekin berarekin. Beraz, honek azpimarratu egiten du baita ere, ze bilakaera izan duen, eta nola iritsi den 21. mendera potxokaren arraza da. Baina, orduan, zer egiten du potxoka beste poni txikietatik desberdina, ez da? Pizkatatzera eginez, Oianek aipatu bezala, 19. mendean hasten dira lehen deskribapen ahulak, bidaiariek edo musikariek, geografoek edo etnologoek egina, eta dokumentatuta geratzen da, euskal potxoka bezala. Baina ia da, deskribapen oso ahula dirala, askotan subjetiboak, eta denboran zehar fintzen joan dela ezaugarrien deskribapen hori, ez da? Eta gaur egun, kontsideratzen da, 1,15 metro eta 30 inguruko altuera duen animalia, buruaren forma eta lepoarena, gorputza darrena baita kontuan hartzen da, kapa edo daukan kolorea eztabaida gai izaten da baita, beltz marroia ilunekoa kontsideratzen da, eta zurdalizu eta luzea ditu baita, ezta? Eta nahiz eta deskribapen hori erreza izan edo ulertzen erreza izan, gero egia da, potxoken artean aldakortasun handia dagoela, eta behin individua asko izaterakoan, edo aurrean izaterakoan orduan ulertzen dela, zegaitik oraindik eztabaida egon daitekeen baita, zenbait ezaugarrikin. Adibidez, ezkerraldean agertzen den potxoka, abeltzantzarako erabiltzen da batez ere, mendian aske egoten da urte osoan zehar, eta aisialdirako hautatzen den potxokaren potxokarekin konparatuta, ikusten da dimentsio aldetik desberdina direla, eta zenbait ezaugarri ere, begibiztaz ikusi daitezkela desberdina direla. Gero baita aipatu, hegoaldeko potxokazaleen elkarteak eta iparraldeko potxokazaleen elkarteak kudeaketa eta irizpide desberdina dituztela, eta orduan adibidez iparralden kapa pintxoa onartu egiten da potxoka kontsideratzeko orduan, hemen hegoaldean marroia eta beltza bakarrik onartuta dago potxoka
definitzerako orduan. Orduan, hori pixkat oso polivalentea izan daitekela potxoka. Baina, bueno, potxokaren etxekotze prozesuari buruz ez dakigu gauza askorik. Egia da, webgune askotan eta hipotesi zabalduena dela hemen Labararteko irudietatik identifikatutako zaldi ez etxekotuaren ondorengo izan daitekela potxoka, baina, bueno, ez dakigu, egia ote da paleolitikotik paleolitikoan zabalduta zeuden zaldien ondorengo dela potxoka. Bueno, eta galdera horri erantzuteko zaldien evoluzioan eta etxekotzearen inguruko ikerketei erreparatu behar diegu. Eta lehenik eta behin esan, zaldiaren etxekotzea gizakiaren historian mugarri izan dela, ez? Asko hitzeitea sugaren erabileraz edo gorpilaren asmakuntzaz, baino zaldia oso garrantzitsua izan da gizakiaren historian. Eta zergatik, zaldiak haragia, esnea edo eta jazteko larrua emateaz gain, nekazaritzarako eta mugikortasuneako tresna bezala oso garrantzitsua izan delako. Eta orduan beraz, nekazaritzan, merkataritzan, migrazio handietan, gerretan eta bar, izugarrizko garrantzia izan duen animalia izan da. Tamen labur-laburra aipatu, guain antzinako deneakin indien ikerketetan eta sartuko gea, eta hauek die hasieran antzinako deneakin intzien zenbait ikerketa, eta pixkat anekdotiko bezala hemen ezkerren ikusi dezakezuen hau, da Prubost eta bere taldeak intzuen ikerketa bat, eta hor ikusi zutena zen kobazuloetan topatutako historia aurreko zaldi hezurrak analizatuz, zaldi horien DNA-arekin ikusi zezaketen fenotipoa edo zaldi hezurrak analizatutako hezur zaldi horien ilajea eta kobetan, labar arte horretan topatzen ziren koloreak antzekoak zirela. Hau da, labarra arteko irudi horiek errealitatea plasmatzen zutela. Eta hemen eskuinean ikusi ezakezue antzinako deneakin egintzan lehenengotariko zaldiaren evoluzioaren filogenia bat. Eta gu batez ere, etxekotutako zaldietan eta potxokan gaudelako interesatuta, etxekotutako historia hortan edo enfokatuko gea. Eta zaldiaren etxekotze prozesuaren inguruko lehenengo evidentzia arkeologikoak Botai herritik datozkigu. Hauek estepetan, gaur egungo Kazajistan inguruan bizi ziren, orain dela 5.500 urte. Eta Botai herriko induzketa arkeologikoetan ikusi zituzten, topatu zituzten 10 tona animalia hezur. Eta 10 tona horietatik 89,9 denak ziren zaldi hezurrak. Eta honez gain, ikusi zuten zeramiketan topatutako gantzondakinen zantzu horiek behor esnetik zetozela. Honek esan nahi du, Botai herri honen ekonomiaren oinarria zaldia zala. Eta bueno, ikerketa hauek argitaratu zirenean, zenbait ikertzaiek proposatu zuten zaldiaren etxekotzea eta Eurasian zehar populazio eta hizkuntza indo-europearren edatzea bat zetorrela. Hau da, Botai herri horretatik abiatu zala edatze hori. Teoria polita da, ezta? Zaldia etxekotu zuten eta mugikortasun hori zutelako Eurasian zehar zabaldu ziren, edatu ziren, eta jendearekin batera hizkuntza. Baina, hurrengo urtetan ikusi zen antzinako zaldi eta gizakien beste ikerketa batzuen bidez, teoria hori ez zela hain sinplea. Batetik, bazirudin, Botaiek etxekotutako zaldi mota hau etzela beste inun ageri. Eta Frantziako ikerketa talde batek proposatu zuen Botaiena zaldiaren lehenengo etxekotze prozesua izan bazan ere, bigarren etxekotze prozesu bat eman zala. Asia mendebaldeko estepetan. Estepetan, baino, mendebalderago.
Eta bigarren etxekotutako zaldi horri domestikazio hortatik don bi izena jarri zioten, eta don bi hori badakigu azkar hedatu zela Eurasia osoan zehar. Gaur egun mundu guztian ditugun etxekotutako zaldi guztiak don bi horretatik datoz. Ez zaldi batetik, baizik eta populaziotik, baina don bi hortatik. Eta honez gain, antzinako gizakien denea erabiliz, egin ziren ikerketetan ikusi zuten botai giza populazioaren eta hizkuntza indoeuroparrekin lotuta zeuden giza populazioan, jamnaia izena jarri zen, populazio horien artean etzeola antzekotasunik. Osea, bi giza populazio desberdin zirela. Eta, bueno, pixkat azkenik, hori da, etxekotze prozesuan ingurun dauzkeun antzinako deneako azken ikerketak edo diotena, eta hemen txapa gehiegi sartu gabe, ekarri nahi genizuen ahozko tradizioa eta genetika lotze dituen, eta aurten publikatu den beste ikerketa bat. Eta hemen esan, zaldiak mendebaldean oroar ondasun gisa salkatzen ditugula, ez? Guk esate dugu, nik zaldi bat edo guk zaldi bat dugu. Jabetasun hoi jartzen dieu. Baina, Ipar Ameriketako lakota herriek adibidez, zaldiei beren pareko nazio egoera egozten die. Eta zaldia haien herri identitate, espiritualtasun, zientzia eta kosmogenian txertatuta dago. Gainera, lakota herri honek ez dauzke basati eta etxekotu bi kontzeptu horiek ez dauzke, zituzte bere izten. Beraz, haiek esaten dutenen gure zaldia, ez du inoiz jabegoa islatzen, baizik eta senide sakratu bat islatzen du. Eta leno, esan dut, edo igual ez dut esan, baina zaldia, lehenengo aldiz, azaltze zaigu, guain dela 4 milioi urte, zaldi basatia, lehenengo zaldia, guain dela 4 milioi urte Ipar Ameriketan. Eta badakigu, Ipar Ameriketan egon zela, Holozeno arte, 10.000 urte arte, guain dela 10.000 urte arte, eta gero desagertu intzaitzaigun. Eta historiak dio, historia tradizionalak edo, ondoren, Kristo ondorengo 16. Mendean, sartu zutela zaldia berriro Ameriketara Espainiarrek kolonizatzaiek. Eta zaldi hau kolonizazio prozesu horrekin batean Amerika guztia eta peninsula guztian zehar haiek zehatu zutela, edatu zutela. Guain ikusi dute, antzinako denea erabiliz eta talde interdisciplinarrek, arkeologoekin eta linguistekin eta bar, hori ez dela erabat egia. Bai, badirudi 16. Menden iritsi zala zaldia Ameriketara berriro, etxekotutako zaldi bat, baino Europarrak iritsi aurretik, azaltze zaigu zaldia Ameriketako leku askotan. Hau da, bertako jende taldeak, indigenek, zaldia bere egin eta erabili eta edatu zuten. Eta, bueno, hori da pixkatan eta bezala, baina oso artikulu polita da eta interesatze bat zaizue, bakero esango izeu zein lazetan edo topatu dezakezuen. Eta honekin bakarrik esan, aurreko adibide guzti horiek ikusita eta hipotesi eta metodo berdintxuk edo antzekok erabilita guk ere potxoken ikerketa egiteko aukera ikuste genula. Eta guk baino potxokazalen elkartetik etorri zitzaigun ikerketa egiteko aukera. Aitorrira eta Zaldibi Aralar potxoka elkarteko zuzendaria izateaz gain, nire lehengusu ere bada, eta hemen dena da endogamo. Eta zenbait urte damazki potxoken zainketa lanetan. Eta hauek Arantzadirekin harremanetan zeuden eta Jesus Altunakin batera antzinako 400 zaldiezur identifikatu zituzten, Brontze-Arotik Erdi-Arora arte. Eta genitun laginak, zenbait galdera eta gogoa ere bai, baino jakintza gabezi eta diru falta ere bai. Eta horrelaxe, egun batean, UEUko disiplinarteko bekaren berri eduki genuen, eta sarea zabaltzen eta proiektua pixka definitzen hastea erabaki genuen. Arantzadiko Pedro Castañosekin hitz egin, eta arek zaldi arrastoak topatzu zituzten Artzi eta Zaldua Aztarnategiko zuzendarekin, Oianerekin jarri zigun harremanetan, eta
etxekotze prozesuetan jakintza zuen norbaiten falta genuen. Eta Andone Estonbaren bidez, genetikaria dana, Sofiren berri izan genuen. Eta holaxe elkartu ginen, 3 ikerlari gazte, galdera potolo bat eta diru laguntza deialdi baten bueltan. Bai, beraz, proiektua nundik nora antolatzerako garaian edo 3 ildo edo 3 galdera nagusi edo planteatu genituen. Azken finean, helburu orokorra da pixka bat hemen azaldu duguna, pottoken jatorriari buruzko ikerketa abiatzea edo, ze orain arte eginda da, ez zegoen hola ikerketa seriorik gai konkretu honi aurre egiteko. Beraz, guk planteatu genuena zen, bakoitzaren jakintza arloak ikusita eta bakoitzaren indarguneak eta urguneak kontuan izan da, hori, arkeologia eta genetika uztartuko zituen proiektu bat egitea, nun pottoka izango zen ardatz edo abia puntu. Beraz, alde batetik, ni arkeologoa naizen heinean eta ikusten genuen aukera, bagenituela aztarnategi batzuetan, Nafarroko Pirinioetan orain hobeto aurkeztuko ditudanak, zaldi ezurren laginak duela 2000 urtetakoak, erromatar garaiko testuinguruetan topatutakoak. Ezurrak bai, baina ze zaldi mota ziren, ze zaldi horien artean desberdintasunak zeuden, bai ez ezurrek adierazten ziguten, tamaina desberdinak zituztela, baina haien artean ze lotura zegoen eta bar. Beraz hori zen hildo nagusi horietako bat. Hori dena, datu horiek nahi genituen alderatu gaur egungo pottokek duten ADN-arekin. Hau da, badago lotura bat pottoka edo balizko pottoka edo zaldi txiki horien eta gaur egungo pottoken artean, edo ez dago, edo orain arte etzen horrelako ikerketarik egin. Eta beraz, hori guztia nahi zen alde batetik zaharrak ikertu, elagin zaharrak, bestatetik elagin berriak, eta zahar eta berrien arteko lotura horiek existitzen ziren, edo ez, edo etorkizuneko beste galdera batzuk planteatzeko datuak izan. Beraz, proiektua badirudi arrakastatsua izan zela, deialdia irabazi genuelako, eta lehengurtean konturatzerako lanean hasi behar izan du genuen buru belarri, hirurontzako nahiko arrotza edo ezaguna zen gai honetan. Bai, zuetariko askok pentsatuko duzu eta oian ez ari da pottoken proiektu honetan edo zein da bere aportazioa. Lehen esan bezala, Pedro Castaños arkeozoologoari esker, guk normalean indusketetan topatzen ditugunean animalia ezurrak berari izan hori dizkiogu, berak identifikazioa egiteko, hau da ze espezietako ezurrak diren, eta ezur horiek ea badituzten ezaugarri bereziak edo adierazgarriak. Eta niri bai hartzi eta zalduako ezurrak eraman izkionean, esan zidan bazegoela zaldi ezurren kantitate esanguratsu bat alderatuta beste erromatar garaiko aztarnategiekin. Eta hori normalean ezaugarri bat izaten zela bide edo galtzada nagusien ertzeetako guneetan. Hau da, erromatar garaian zaldi haragia etzen bereziki preziatua, baina zaldia zen, lehen esan bezala, ibilgailu bat. Bai, azkenean mugitzeko ezinbesteko tresna. Beraz, logikoa da, bide esare nagusien ertzeko guneetan zaldi kopuru handiagoak topatzea, eta hau izango zen bi aztarnategi hauen kasua. Horretaz aparte, hemen ikusten duzuen brontzezko pieza hau baita ere, honek erakusten digu zaldi ezurrak izateaz gain, zaldiekin lotutako elementuak ere agertzen zaizkigula. Hau kasu honetan, zalduan agertutako zaldi baten, freno baten pieza izango litzateke. Beraz, ezurrez gain ikusten ditugu daudela elementuak zaldia gune hauetan presente izango zela adierazten digutenak. Berdina hartziko kasuan, hau da, hemen bagenituen bi aztarnategi elkarren artean oso gertu, 15-20 bat kilometrotako distantzia gaude batetik bestera, biak Pirineoak alderik alde zeharkatzen dituen bidearekin komunikatuta, testuinguru nahiko antzekoak, eta bi lekuetan identifikatzen ziren zaldi aztarna ugari. Beraz, aukera ematen zigun, pixka bat lortutako datu horiek elkarren artean konparatzeko, ez zuelako logikarik izango herrigune batean, kobazulo batean topatutako aztarnekin elkarren artean alderatzea.
Hortaz, lehen esan bezala, lehenengo pausoa izango zen indusketan bertan aztarnak topatzea, hori bagenuen, zaldia identifikatzea, eta hori normalean nola egiten da, Pedro Castaño sarkiozologoaren laguntza ezinbestekoarekin, mahai batean hezur guztiak zabaldu, eta espezie desberdinak identifikatu, eta horretaz gain, espezie bakoitzaren zein hezur mota dauden ere alden kasuan behintzat identifikatzea. Zaldiaren kasuan, ikusten dezuen bezala, hor kolorez marraztu ditut, morez margotutakoak dira identifikatu diren hezur motak eta gorriak lagindutakoak. Ikusten dezue, alde batetik baditugula gorputzen adarretako hezurrak, hori logikoa da, izan ere, hau ez da, lehen esan bezala zaldi ez da elikadurarako erabiltzen den animalia bat, beraz, aurkitzen diren aztarnak nahiko mugatuak dira. Baina baita ere, identifikatuta zauden aginak edo hortzak. Beraz, hau oso erabilgarria zen gure ikerketarako zergatik. Gorputzadarretako hezurrek adierazten digute zaldiaren garaiera zenbatekoa den. Eta horrek ahalbidetu zuen jakitea zaldia heldua zenean zein garaiera edo altuera izan zuen, estimazio bat eginez. Horrek erakusten diguna da, bi aztarnategietan identifikatu direla tamaina txikiko eta tamaina handiko individuo desberdinak. Bai, beraz, lehenengo aniztasun baten berri ematen digu, baina horretaz gain, baita ere eskaintzen digu aukera zaldi txiki horiek, potxokekin harremanduta egon daitezken gaur egungoekin, edo zeintzuk izan daitezken bere ezaugarriak eta bar. Bestalde, aginek eskaintzen digutena da, adin batera iristerakoan ja gizaketan gertatzen den bezala hortzeria hartzen du bere forma, beraz, eta agin horien desgaste mailaren arabera ere ikusi daiteke zaldi bat heldua den edo ez. Beraz, zaldi heldua, baino tamaina txikiko hortzen bidez, estimazio bat eginda zaldia handia edo txikia izango zen, eta horren arabera aukeratu dira laginak ondorengo ikerketa prozesuan hautatuak izateko. Bueno, antzinako zaldi hezurroiek hartu eta Oian eta Biok Gasteizko Biomix laborategia joan ginen, hortz eta metapodioak lagintzera, eta DNA erauzteko 100 miligramo, 50 eta 100 miligramo artean behar izaten ditugu, eta gure helburua zen DNA hoberen konserbatzen den hezur zati hori laginkatzea ja laborategin. Eta hortzen kasun, hau ikusiko zuenez, ez da zaldi hortz bat, gizaki hortz bat da, baina bai zaldi, bai gizakien kasun, sustraia laginkatzen deu, eta hezur luzeen kasun, zaldi hezur trinkoena bezala, kapaka dijoa hezurra, eta oso identifikarria da, koloren behan ikusten da hezur trinkoa nun kokatzen den, eta justu hezur trinkoa da onzati hortan, 100 miligramo edo hartu genituen. Eta hau da pixka bat, zuek ikus dezazuen nolakoa dan Biomixeko Gasteizko laborategia, eta antzinako denerekin lan egitean izugarrizko garrantzitsua da kontaminazioa ekiditea. Jakingo duzuen bezala DNA leku guztietan dago, airean oraintxe DNA dago, hemen geruza guztietan, gure eskuetan, orduan inbar deuna da antzinako DNA hori murritzagoa izango danez eta fragmentatua denboran poderioz, ekidin bardeu gaur egungo DNA hori ere laginkatzea. Orduan, normalen iten deulan olako laborategi garbi batzuetan, buzo luze batzuekin, bi guante pareekin, eta hola, pixkatzuek ikusi dezazuen ze lekutan iten deun lan. Eta
Bueno, ja behin lagin horiek laginkatuta berriro, ez? 100 miligramo horiek edo identifikatuta, laginak eman genituen Kopenhageko Globe Institutoko laborategira, eta han ja DNA erauzi genuen. DNA erauzi eta sekuentziatu edo datu horiek lortzeko prozesu hortan, inbardana da, erauzitako DNA hori pixka bat moldatu, sekuentziatu izateko, eta amplifikatu. Lehen esan deten bezala, DNA hori murritza izatea, orduan inbardeu, kopiak egin, eta ja sekuentziatu izateko. Eta honek badirudi oso prozesu polit eta lineala dela, baina egia da, normalen ez dela hola izaten, ez? Arazok sortu daitezke, edo DNA auskorregi gerta daiteke, eta orduan prozesuan atzera eta aurrea ibiltze gea. Eta horrek, ikerketa prozesu hauek luzeak izatea dakarki. Eta, bueno, prozesu hortan gaude. Eta aipatu bezala, barkatu, interesatuta den baita gaur egungo potxokak sekuentziatzen, orduan potxokazalen elkartetik Aitor Iraeta eta Mirari Gintzarekin koordinatu ginen, aipatu zigutelako udaberriro zenbait deialdi egiten dituztela heldutasunera heldu diren potxoken neurketak egiteko eta baita odolagina jasotzen zaizkie genotipatuak izateko horrela liburu genealogikoa osatzen dijoazte, ezta? Orduan, guretzat kristonako aukera izan zen, bai Tolosa eta Azpeitira hurbiltzea, bertara hurbildu ziren inguruko potxoka jabeak, urte berdineko potxokekin. Eta gainera, liburu genealogikoa izaterakoan aldez aurretik aukeratu ahal izan genitun odolkidetasun basuen erakusten zituzten individuak. Lehen ezan bezala potxoka galtzeko galeran egon zenez, populazio tamaina asko jeitzi zen, orduan espero bezala potxoka asko edo ar berdineko, aita berdinekoa ziren edo hiru generazio atzera ere konektatuta egon zitezken. Eta, odolaginak jasotzeko baita aipatu Inigo Pascual Albaitariaren laguntza behar izan genuela, ez delako lan oso erreza. Baita hau izango zen hegoaldeko potxoken laginketarako. Ondoren pentsatu genuen, iparraldeko potxoken eziketarako irizpide ezberdinak erabiltzen direnez, interesgarri izan zitekeela baita, zainbait alde lagintzea, ikusteko pixkat badauden desberdintasunak edo eta zer nolakoak. Orduan, ezpeleta itzazu eta azkainera hurbildu ginen, iparraldeko potxokatzalen elkartearekin koordinatu ostean, eta kasu honetan ustiak eta partikularretara joan ginen. Esperientzia superpolita baita. Gaur egungo horrela lortu genituen 15-20 potxoka individuen odolaginak, eta odol hortatik DNA erauzi daiteke, eta Mirenek aipatu bezala laborategiko prozesua funtzean berdintzua da, ez da hain zehatza edo ez dauka hainbesteko zailtasunik DNA ugari lortzen delako odolaginetatik, baina baita prozesu zikliko eta frustrantea bilakatu daiteke, batez ere dirua delako mugatzaile nagusia, eta hortan gaude baita. Eta gero, proiektuaren azken fasean lan bioinformatikoa tokatzen zaigu, ez den nahi ez da larregi luzatu hemen, bakarrik aipatu, izango ditugula 3 datu bloke desberdin, eta datu horiek bakoitzak berezitasun batzuk izango dituela, antzinako DNA izango dugu alde batetik, informazio aldetik oso eskaza, gero gaur egungo DNA, kantitate gehiago lortuko dugula ziurazki, eta gero beste publikazioetatik mundu mailan egin diren ikerketa
horiek publikatu dituzten DNA sekuentziak ere jaso ahalko ditugu, eta 3 datu bloke horien integrazioa edo integratzean saiatuko gera, aurkezpenean zehar soltatzen joan garen galderak erantzuten saiatuko gara, eta hemen baita nahi genuen pixkat zuekin eztabaida bat proposatu edo zuen agian elkarrizket, txarlan zehar sortu zaizkizuen galderak ere bota, guk ere jakiteko ze iruditu zaizuen edo zer nolako kuriositatea sortu zaizuen. Gu baditugu hemen zenbait galdera aurretik idatzita, eta, bezaki joan naiteke baten irakurtzen, eta ikusten baduzue, galdera berriak sortu zaizkizuela hauek komentatzen, altzatu eskua, eta hau elkarrizketa bat izan daiteke gure aldetik baita. Ordan, hori, Oianek aipatu bezala, Aztarnategitako zaldi zaharren ezur horiek arraza desberdinetako zaldiena dira, edo zaldi txikiak eta handiak arraza berekoa dira, galdera horiek egin ditugu, egia da badaudela zenbait lan argitaratuta proposatzen dutenak, zaldien tamaina egon daitekeela gen zehatzekin lotuta, eta orduan hori sortu zaizkigu galdera horiek, ez? Ia arraza berdina dian edo desberdinak. Gero, bai. Hemen pixka bat gehiago sakontzeko baita ere, etzan geldituko bakarrik arrazaren kontuan. Ni arkeologo bezala behintzat sortzen zaizkidan galderak dira, ea identifikatu ditugun zaldi hauek kasunetan erromatar garaiko aztarnategiak direnez, ea beste imperioko beste lurraldetan topatutako zaldiekin harremana daukaten, hau da, nondik iristen dira, zeintzuk dira bertakoak, zeintzuk dira kanpokoak, ze nahasketa dago haien artean. Ikusten dugu, objektuen artean, bide baten ertzean gaude, ikaragarrizko mugimendua dagoela, pertsonena, salgaiena, ideiena, beraz, zaldiekin ere berdintxua gertatzen da, pentsarazten digu, baietz, baina nondi datoz, zen horabidetan, zen momentutan, pixka bat, gero azkenan bakoitzak bere esparrutik ere bere galdera propioak eta bere ekarpenak sortzen zaizkigu elkarren artean osatzen joaten geranak. Bai, ez ondo. Beste galderetako bat da, hemen bertako penintsulako arraza ez etxekotuaren DNA aztarnarik dituztenez, lagin zahar hauek, edo baita potxokak ere. Bai, hor pixka aipatu dueleno, gaur egun etxekotuta dauden zaldi guztiak datoztela don bi populazio horretatik. Orduan, segura asko, gu daukagun potxoka ere don bi hori izango da. Baina, badirudi, peninsula iparralden badaudela zenbait zaldi, inguru horretan zaldi basati, etxekotutako zaldi hori, don bi hori, inguruan zeuden zaldi, antzinako zaldi basati batzuekin gurutzatu zela. Orduan, gizakietan, neandertalekin eta denisoboekin eta pasazen bezala zaldietan pasazen etxekotutako zaldi hori bertan zeuden beste zaldi basatiekin gurutzatu zela, berdina pasazen potxokekin, edo ez, hori ere bada beste balizko galdera bat. Bai, hor goaz, galdera pentsatzen. Eta gero bat daude beste galdera batzuk agian lotuta ezaugarri fisikoekin, ez da? Ia kaparen kolorea ikertu dezakegun antzinako laginetan, baita ere jakin dezakegun haien sexua zein zen, eta informazio genetikoak ematen digun ezaugarri fisikoen
informazio gehiago. Bai, gero nik uste hori ere lotuta dagoela preservazioarekin, hau da, kontserbazioa ere askotan desberdina izaten da gune batzuetatik bestera. Orduan, hau zen lehenengo proba moduko, lehenengo test moduko bat bezala, alde batetik hori lagintzeko metodologia egokia den bai edo ez, kontserbazio eta preservazioa egokia den ala ez, lehenengo irudi bat izateko, gero hortik abiatzeko, esateko honek funtzionatzen du edo honek ez du funtzionatzen edo pixka bat ere norabide horretan. Bueno, eta nik uste eta hau dela pixka bat gaur aurkeztu nahi genizuena, Sofik ondo esan duen bezala guztiz irikita dagoen proiektua da, oraindik lantzen ari geralako, eta espero dugu hori etorkizunean datu gehiago izatea, baina garrantzitsu iruditzen zaigu ere prozesu honetan guztian ikasten ari geran guztia eta gai honi buruz jorratzeko zenbateko lana dagoen, adibidez, niri dagokidan kasuan, adibide bat ikusteko, potxokak agertzen diren argazki zaharrak bilatzerako garaian, inorrez da dedikatu pertsonaren bat partikularki, Aitorrek komentatzen zuen, bera juten zala artxibotara eta ikusten baldin mazun, referentzia puntatzen zuen, baina ez dala ekimen bateratu bat egin gai hau jorratzeko. Eta gure helburua dela baita ere, ikerketa txiki honekin, pixka bat fokuan jartzea, eta ez gelditzea bakarrik, potxokak, ze politiak, ze bukolikoa, baizik eta hemen daudela galdera batzuk, Euskal Herriko historian hain garrantzitsua den, zaldi hauentzako gehiago metodologia berriak aplikatuta harago joan alizatea eta lehen aipatutako galdera sorta horiek gehiagori etorkizunean informazio gehiago eta hipotesi gehiago planteatzeko aukera izatea. Beraz, orain galderak hori plazaratu nahi baituzue, hausnarketak eta bar, irikita gaude guzti zuen ekarpenetara, eskerrik asko entzuteagatik, eta hemen gaude zuen galderen zai. Daukat kuriosidade bat, eta ez dakite hortik leiho bat irikitzea daukazuen, edo egingo dezuen, edo ez. Ahaidetasuna, hemen geratzen diren potxokak, Asturkon eta Galiziako lerro, esaten dute zeltiar horrekin, ez dakit alaxe da, baina bueno. Badaukazue alderatzea, zea hori, edo handik badago zerbait ikertuta, eta nolabait zuek konparatzeko egiten nahi zeaten honekin? Badakigu, guantxe publikatzeke, baina publikatzear daudela justu arraza horien eta antzinako zaldi batzuen genomak. Eta badirudi introgresio hori edo ikusten dutela. IB deitze zaion antzinako Iberiar Peninsulan zaldi basati horren introgresioa badaola zaldi horietan. Baina publikatzeke daude. Osea, galdera ireki bat da, baingoz. Gauza bat bada, fenotipoki itxuraz antza izan arren, ez dute zertan harreman genetikorik izan. Hoi badakigu. Baina geografikoki eta zentzua izango luke, ez? Gure prehistoriadore batzu daudeko azulotan, eta urte hauetan, azkenengo 3 urte hauetan, eta zutegietan duela 2000 urtekoa, zaldien ezurtxoak asaltzen dira. Sensibilidade daukate zuen programarekiko, eskatzen dizute, aztertu hau, edo bakarrik gelditzen dira giza ezurrekin, edo interesgarria da zuekin. Porque, claro, hor asaltzen jandako zaldi horiek, eizatutako basati ziren zaldi horiek, horiek igual muitzen ziren, negua, udara, baina, bere inguruko lurraldekoa ziren.
hori igual interesgarria da, ez dakit. Bai, azken finean, galdera orokorra edo dira zeintzuk ziren hemengo esaldi basatiak, nolakoak ziren, ze harreman dauzkate, hori da lehenengo abiapuntua eta bi abiapuntu daude, edo zarretik berrira edo berritik zarrera. Orduan, dena datu guztiak ongi etorriak dira. Guk kasu honetan, deialdi honek eskatzen zulako ikerlari gazteak izatea, ikerketa multidisciplinarra, guk ere baiezkoa eman genulako eta lehen esan bezala, hau da test txiki bat gai hau fokoan jartzeko. Baina idealena izango zen, ikusita hemengo proiektu txiki honetan lortzen diren emaitzak, ikerketa hildo honek jarraipena izatea, eta sistematikoki zaldi gezurrak agertzen diren bakoitzean, izan historia horrean, edo beste kronologia batzutan, edo beste azarnategi batzuetan Euskal Herrian, laginketa metodologia bat izatea. Hau dena, den esan dugun bezala, oso polita da, baina diruak ere asko mugatzen du. Analisi hauek ez dira batere merkeak, ez dira batere erraza, kontaktua behar dira laborategi desberdinetan, eta bar, orduan, idealena izango zen, proiektu orokorrago bat martxan jartzea, baina deno dakigun bezala, hor behar da, pertsona edo talde bat liderazgoarekin, finantziazioa, hildo bat, nun talde desberdinak koordinatuko ditun, eta motor hori guztia martxan jartzea. Ze ikusi duguna da, guk ere, hasiera batean genuela ideia bat, eta gero jendea ezagutzen joan ahala, eta beste aditu batzuekin elkartzen joan ahala, niri ere agertu zaitezakin nun, eta nik ezakit zer, eta beti sortzen dira aukerak. Baina zailena da hori martxan jartzea zukondo dakizun bezala. Beraz, espero dugu hori proiektu txiki hau izan dadila ondarrale bat hildonetan, gero aurrerantzean informazio gehiago eskuratzeko. Eta leheno aipatu deun lareun ezurretako bilduma hortan ere brontze garaiko ezurrak daude, eta hori da garai garrantzitsua, ez? Ordun datozte etxekotutako lehenengo zaldiak, eta atzera buelta hori, ez? Iraganea gehiago bidatzea, interesgarria izango da, bai. Bueno, ez badago galdera gehiago, besterik gabe hitzaldia bukatutzat ematea. Mi esker Sofi, Miren eta Oiane, hitzalde honegatikan guretzako Kriston Pagotxa, Kriston Lujoa da hiru ikerlari gazte etnografi jardunaldi hauetan edukitzea. Beste guztioi esandakoa, mi esker, bihar azken hitzaldia daukagu. Hitzaldi baino gehiago liburu aurkezpena da. Javi Castrok errotarri proiektuari buruz idatzi duen liburua aurkeztuko dugu, bere proiektuaren amaiera bezala publikatu dugun liburua, eta besterik ez, Gabon eta mi esker.